Hasi da Leintz Gatzaga apurka apurka mendi korrikalariz beteten, izan be gaur Gatza Trail lasterketian lehenengo edizioa jokatuko da. 250 mendi korrikalari hasiko dira irteera puntutik, eta zuek segi pantaila aurrian eta ez galdu lasterketiak emungo dauen dana. Zelako karreria aurre ikusten duzu? Ba, ez nauen tokixa ezagutzen, baina aurreko baten egin nauen rekorridoa eta oso politxa. Eta ilusioakin nator, uste dana oso ondo antolatu dabiela eta gogoz. Ni betiko moduan tope artengo naiz, aurrekoen saltza hortan ibiltzea, ikusi dut ze nivel dagon da oso altua da, orduan saiatzea eta aber zer irteten dan. Ba, ine rekorriduan ibilbidea orain dala hilabete eta asko gustatu jaten, bueno, ezagutzen ditut antolatu dauen jendia eta bueno, niretako ba, bueno, lehenengo edizioan egotia ba, plazer bada eta ikustia ba, alde hemen honetan ba, zelako mendixak eta ingurua da zen, poza da azkenean ezagutzia gehiago ni Aramaisokoenaz, orduen ezagutzia gehiago alde hemena, ba, politxe da eta konpartitzia jendiaz. Herrikoa izen da ezin zan falta, así que bai, hementxe gauz, disfrutetako goguaz. Ba, aste honetan etorri naiz ezagutzea, erakutsi dozte Andoni Azkaratekin egin neban, bueltatxua, eta oso oso politxa parajia, pasada bat. Kriston lan egin dabe, zirkuitua asmatzen, hiru igoera dauzka eta hirurak be elegantiak eta oso politxa. Ba, karreria ez da izela joan leiken, nahiko azkartsua da tramo batzutan, orduan, ba, nik uste dut hasieratik ritmo bizixe egongo dala. Ba, ilusioakin, hori, zuk esan duzun modura lehenengo edizioa, gazte talde bat antolatuta, eta nik uste dut, bakarrik paisaiaz eta eurokin dauen lanangatik hemen egon egin bizara, bai. Ba, probatzera, disfrutatzera eta probatzera. Inguru honetan egon da zauz, sekula? Bai, bueno, nire mutila hemen ondoan bizi da, eta bai, probatu dugu ibilbidea behin gutxienez. Eta zer iruditzen zatzu, ibilbidea? Ba, oso oso polita, paisaia ikaragarria da, eta gainera eguraldi honekin ba, disfrutatzera. Zela aurre ikusten duzu lasterketia? Ezautu asko ez dut ezautzen, gatzakoenaz, Otxandixon bizi naiz, eta hemen mendixen askoenaz ibili. Baina, bueno, arin esan doztie dala así que entretenido izango da, hori seguro. Egurra emuteko prest? Bai, hori beti, horretako gauz hemen, así que bai. Gusto zin jako lasterketa, antolakuntza, bueno, herri hau berezixa da, eta bueno, giro paregabia urten da, así que disfrutatzera. Zelako lasterketia aurre ikusten duzu? Pentsatzen dut inguruak ezautuko dituzula? Ba, inguruak ezauketa ditut eta ibilitxa nahiko, baina, rekorridua osorik, egin barik, así que, bueno, azkartxu izango dala uste dut, azkar urtengo dala, eta bueno, ikusiko a ber nun jarten gaitxuen lasterketea. Uste kriston rekorridua daukela, kriston ibilbidea, gainea kriston astia auki daure dana organizetako ziku dau eta gaur be, así que lehena ondo pasetia eta gero ba, betikoa, hemen bagauz ba, egurra emotia da a ber, aldanik eta honen ikia karreria. Horra aurrean, ibiltzeko asmoz zebiltzan lasterkariak Gatza Trail mendi lasterketaren lehenengo edizioan Aitor Ajuria eta Malen Osa elkarrekin berba egiten, ondoren podiumera igo ziren biak ala biak lehenengo koskara, lasterketa hasi aurretik baina horra omendu egin zuten Iñaki Bengoa Gatzagarra, lasterketako antolatzaileen partetik omenaldia, Olaun baserrian jaiotako lagunari iaz 70 urterekin hiru handiak lasterketa amaitu zuen. Ez zen izan lasterketa egiten zuen lehenengo aldia, 5 edizio egin dituelako Gatzagarrak, eta diogun moduan detailetxo hori izan zuten antolatzaileek lasterketa hasi aurretik minutu batzuk lehenago. Horra irteera irudiak, horra Gatzagako kaleetan 250 korrikalarik lortu zuten lehenengo edizio honetarako dortsala. 5 ordutan agortu zituzten dortsal guztiak antolatzaileek, apenas egin zuten publizitaterik, ez zuten horretarako beharrik izan, diogun moduan harrera ederra izan duelako lehenengo Gatza Trail honek. Aitor Ajuria otxandioarra, jaiotzez gatzagarra, berak behin da berriro errepikatzen du eta guk ez diogu titulu hori kenduko. Lehenengo postuan lasterketa segituan lehertu zuen, irudi hauek gutxi gora behera 5. kilometrokoak dira. Hor mazau, eh? Ajuria bera ere harrituta gure kamaralariaren sasoi puntuarekin eta ez da gutxiagorako Bejondeiola, ondo irabazitako soldata eta esan moduan Marisa jatetxearen parkina pasa eta segituan hartutako irudiak dira hauek lasterketa buruan Aitor Ajuria ordu bat eta 20 minutu behar izan zituen lasterketako 17 kilometroak egiteko. Tartean egin beharreko lanak hauexek ziren: Arlabango mendaterako bidea hartu, handik Angutako lepora, 9. kilometroan gutxi gora bera, Kilantorreko gaina zeharkatu 12. kilometroan, lasterketako punturik gorena Makatz gainen zuten, ia 13. kilometroan, 1000 metrora ez da iristen gutxigatik Makatz gaingo gaina. Irudietan ikusten dituzue Ander Jauregi eta Aimar Larrea Antzuolarra eta Durangarra elkarrekin korrika. Euren atzetik 5 zenbakidun dortsalarekin podiumera igo zen Markel Urigoitia Otxandioarra. Eta haren atzetik 12 zenbakiarekin hortxe ikusi dozue Urko Herran eta Koldo Etxebarria Orozkoarra da hau. Ibilbidearen errepasoa Makatz gainen utzi dugu 13. kilometro inguruan. Handik Pagetarako bidea hartzen zuten korrikalariek, horra Agirregabiriarekin ere korrikaldia, atzetik Andoni Azkarate 10 zenbakidun dortsalarekin, 6. sailkatu zen Iker Agirregabiria eta 7. izan zen Andoni Azkarate. Eta behin Pageta atzean utzita goitik berako bidea hartzen zuten korrikalariek, Dorletako santutegira iristeko 16. kilometro terdi inguruan, eta handik Gatzagara azken metroak 17. kilometroan baitzeukaten helmuga. Poliki poliki 20-25 azkarrenen taldean sailkatu ziren korrikalariak erakusten ari gatzaizkizue. Eta horra emakumezkotan lasterketa irabazi zuen Malen Osa. Mendiko eskia egiten ibili da, mendiko eskian lehiatu da oñatiarra hilabete hauetan, eta lasterketa amaieran aitortu zigun Gatzagakoa izan zela korrika egiteko zapatilak jantzi eta ostera ere egurra ematen hasi den lehenengo lasterketa. Ondobidean Gatzagako lasterketan nagusitu diren Aitor Ajuria eta Malen Osa Aloñako igoeran ikusiko ditugu aste batzuk barru, izan ere biek ala biek horixe esan ziguten, tartean badituztela beste konpromiso batzuk, baina Aloñako igoeran egon nahi dutela apirilaren 26an. Gero Zegama-Aizkorrin ere izango da Malen Osa, ez dakigu Ajuriak hitzordu horretan egoteko asmoa ere baduen, baina diogun moduan Aloñako igoeran ikusiko ditugu bi horiek, dena ondo bidean apirilaren 26an. Jende asko ibilbidean zehar korrikalariak animatzen, esan beharrik ez dago eguraldiak ere izugarri lagundu zuela, giro aparta izan zuten bai korrikalariek eta baita ikusleek ere lasterketaz gozatzeko. Ez dakigu datorren asteburuan Elgetan ahuntzen lasterketan beste horren beste izango ote duten, aldaketa baitator eguraldiari dagokionez. Hala ere hortxe izango dira Goiena Telebistako kamerak ere lasterketa hori jasotzen, eta horra Garazi Abasolo Aretxabaletarra irribarre ahoan bigarren postuan sailkatu zen Abasolo, Malen Osa lehenengo, Garazi Abasolo bigarren, eta momentu horretan Ane Zabala irudiotan duzuen emakumea zijoan hirugarren postuan, baina lasterketa arrasatiarrak ez zuen hirugarren postuan amaitu, laugarren izan zen, eta emakume honek hartu zion aurrea. Lasterketa lasaiago hasi zuen Ane Gorosabelek, baina atzetik aurrerako bidea eginda harrapatu egin zuen Ane Zabala, eta bi arrasatear hauen arteko lehian Ane Gorosabelek hartu zuen aurrea 3 minutuko aldea aterata. Ainhoa Oihanguren arrasatearra ere, aramaioarra esango genuke, ikusi dugu irudiotan. Gauza bada izen ematea zela egiten duten, bestea jaiotez nondarrak diren, eta irudiotan duzuen lagun honekin ere horixe gertatzen zaigu. Gatzagan jaioa baita Aitor Ajuria, garbi esan zigun lasterketa aurretik, herriko lehenengo edizio honetan ezin zuela kalerik egin. Aspaldian Otxandion bizi da Aitor Ajuria, baina diogun moduan bihotzerdi Gatzagan du eta herriko lasterketan ezin kalerik egin. Aldapa gogorrak zituen ibilbideak hor, Makatz gainera igotzeko, Makatz gaineko gainera iristeko metro gutxiren faltan, ikusi jendea bertan korrikalariak animatzen, abantaila politarekin zetorren Aitor Ajuria, Aimar Larreari 2 minutu eta 20 segundu atera zizkion. Eta esandakoa. Zerua urdin-urdin, giro ederra goialde hortan, eta ikusleak korrikalariak animatzen. Hortxe pilatzen ziren seguruenik ibilbideko aldaparik gogorrenak, bi aldapa gogor zituzten gainera korrikalariek jarraian, hemen Aimar Larreak honek ere lasterketa ona egin zuen, bigarren sailkatu zen antzuolarra. Arrasate Udalatxen ere lan polita egin zuen, Antzuolako 8000tan ere izan zen, nahiz eta ebakuntza batetik errekuperatzen ibili, eta sasoi politean dagoela erakutsi zuen Raoseko mutilak. Hirugarren makatz gainetik pasatzen 11 zenbakiarekin Ander Jauregi. Durangoko korrikalaria gutxigatik ez zen podiumera igo, Markel Urigoitia izan zelako podiumera igo zen hirugarren laguna. Horra Otxandioarra, makatz gainera laugarren iritsi zen, baina bistan da goitik berakoan Urigoitia Jauregi baino azkarragoa izan zela eta 15 bat segunduko aldeagatik irabazi zion Otxandioarrak Durangokoari. Podiuma baina bizkaitarren artean egon zen jokoan, eta hauek debagoiendarrak, Atxabaltarra Iker Agirregabiria makurtuta azkenengo beti gorako lanak egiten. Eta hemen Orozkoko Koldo Etxeberria eta Andoni Azkarate. Euren atzetik distantzia txikira, Urko Herran gasteiztarra, jarraian arrasatear bat, Jokin Amozarrain, elastiko gorriaz, hortxe dozue. Eta haren atzetik 84 zenbakiarekin Eneko Fernandez eibartarra, tarte gogor hortan oinez beharrean korrika. Eta irudiotan beti gorakoan Malen Osa egia esan alde handiarekin irabazi zuen oñatiarrak hiru erreketan 10. kilometroan 52 minutu eta 22 segundotan geratu zuen erlojua. Garazi Abasolok 10 minutu gehiago behar izan zituen eta helmugan 17 minutu, ia 18 minutuko tartearekin nagusitu zen Salomon etxeko korrikalaria. Horra publikoaren txalo artean Malen Osa. Makatz gainera iristen, publikoari txalo eske. Emakumezkoen lehia horretan tartean beste gizonezko batzuk ere erakutsiko dizkizuegu. Aurre samarrean ibili ziren lagunak horiek. Irudiotan Iñigo Uribarren, berago Malen Osarekin batera ikusi genuen horra Uribarren Euskal Herrian izan den salto hirukoitzeko korrikalari nabarmenetakoa, ez Euskal Herri mailan bakarrik, baita estatu mailan ere. Gaur egun salto hirukoitza mendi lasterketengatik alboratu edo ordezkatu duena Ibai Bolinaga ere ikusi dugu. Iker Arkauz oñatiarra irudiotan. Poliki poliki herri mailako lasterkariak ikusten joango gara. Garazi Abasolo iritsi bitartean. Eta segituan dator Atxabaltarra, bigarren egin zuen emakumezkoa 4 zenbakidun dortsalarekin. Ordu bat, 49 minutu eta segundu bat behar izan zituen Abasolok lasterketa egiteko. Eta pare bat minutuko alde atera zion Ane Gorosabeli. Ondo arrasatearra podiumeko hirugarren koska horretan segituan ikusiko dugu pasatzen esandako moduan. Igoera gogor horretan jende ilara, korrikalariak erreskadan. Eta hemen duzue Garazi Abasolo. Ritmo politean, lasterketako zatirik gogorrenean, azken metro horiei aurre egiten. Eta irudiotan podiuma osatu zuen hirugarren emakumezkoa Ane Gorosabel arrasatearra ordu bat 4 minutu eta 10 segundotan pasa zen hiru errekatik, 10. kilometroa zen hiru errekako puntua, hemen Makatz gainera iristen, ordu bat 51 minutu eta 14 segundu egin zituen guztira 17 kilometroak betetzeko Ane Gorosabelek. Oso lasterketa ona Arrasateko gazte honek egindakoa. Ordurako Ane Zabala, lehenago ikusi dugu Ane Zabala aurretik joaten, ordurako Gorosabelek aurrea hartuta, eta segituan ikusiko dugu Ane Zabala lasterketako tarte horretatik pasatzen. Hortxe Arrasateko korrikalari veteranoa, honek badaki hiru handiak irabaztea zer den, honek badaki Arrasate Udala irabaztea zer den, baita ehuntzen lasterketa ere, eta beste makina bat lasterketa irabaziko zituen. Gozatu ederra hartu zuen zapatuan, Gatza Trailen, eta berak esan moduan lehenengo edizio honetan bai ala bai egon beharra zeukaten. Ordu bat 54 minutu eta 6 segundutan geratu zuen erlojua Ane Zabalak, eta hiru errekatik ordu bat 4 minutu eta 29 segundu eginda pasa zen. Eta hemendik aurrera korrikalariak goitik berako lanetan ikusiko ditugu. Horra 100 zenbakidun dortsalarekin Maddi Etxagibel arrasatearra ikusi dugu. Duela aste gutxi Arrasate Udalatx ere egin zuen, eta Etxagibel 6. postuan sailkatu zen zapatuan Gatzagan. Bada, lehen esan moduan, Makatz gainetik poliki-poliki Dorletako santutegirako bidea hartu zuten eta segituan Gatzagako herrira joango gara, bertan zen 17 kilometroko ibilbidea osatu eta gero helmuga, eta horra azken metroetan Aitor Ajuria Elkorobarrutia. Lehenengo edizio honetako irabazlea gizonezkotan, ordu bat 20 minutu eta 30 segunduko denbora eginda, horra antolatzaileen zorionak, eta datozen urteotarako ere ibilbidea aldatzen ez baldin badute hortxe geratuko da marka, ordu bat 20 minutu eta 30 segundu. Lanak izango ditu hurrengo korrikalariak marka hori ontzeko, marka polita baita, eta bigarren postua Antzuolara joan zen, bigarren postua Aimar Larrea Arangurenendako izan zen, 2 minutu eta 20 segundutara helmugaratu zen Larrea, eta hirugarren postuan podiuma osatzen Markel Urigoitia Zamakona Otxandioarra, ordu bat 23 minutu eta 11 segunduko denbora eginda. Alegia, Larreak 21 segundu atera zizkion Urigoitiari. Nekatuta korrikalariak normala den moduan gizonezkoen podiuma osatuta, laugarren postuan 11 zenbakidun dortsalarekin Ander Jauregi Martin Durangarra, eta horra hirukoa, horra podiuma osatu zuten hiru lagunak, 6 zenbakidun dortsalarekin Ondarroako Ibon Badiola irudiotan, eta halaxe txanpanarekin ondo bustita, bai eztarria eta baita gorputza ere halaxe ospatu zuten hiru korrikalari azkarrenek lasterketan egindako lana. Iker Agirregabiria irudiotan Azkarate. Honi ere antolaketa lanak tokatuko zitzaizkion, anaia antolatzaile lanetan ibili zen buru belarri, beste hainbat lagunekin batera, aurtengoan bistan da Andonik lasterketa egiteko baimena izan duela. Jokin Amozarrain irudiotan, eta segituan dator lehenengo emakumezkoa. Horra, Malen Osa Ansa. Sailkapen orokorrean, 14. postuan, emakumezkotan lehenengoa, alde politarekin gainera, eta zalantza gabe, Zegama Aizkorrirako bidean, Gatzagako geldialdi hau, Gatzagako hitzordu hau, ederki etorri zaio entrenamendu saio modura, etxean gainera, aparteko bidaiarik egin barik, bidaiak egitetik baitator, Iñigo Uribarren haren atzetik, hainbat korrikalari gehiago ikusiko ditugu lehenengo emakumezkoaren ondoren bigarrena ikusteko. Hona hemen 208 zenbakiarekin, Bailarako beste korrikalari bat, Josu Galvez Eskoriatzarra, eta hemen Garazi Abasolo 4 zenbakiarekin sailkapeneko bigarren postuan. Ordu bat, 49 minutu eta segundu bateko denbora eginda, Malen Osak ordu bat, 31 minutu eta 10 segundutan geratu zuen erlojua eta podiuma osatzen hirugarren postuan, Ane Gorosabel Espinosa arrasatearra, 2 minutuko aldea atera zion Garazi Abasolok Ane Gorosabeli. Lehia polita izan zuten bi korrikalari hauek zalantza barik. Horra emakumezko protagonistak, horra emakumezkoen podiuma, ospakizunak hemen ere behar diren modukoak, zorionak lasterketako protagonista guztiei. Joan gaitezen lasterketa osteko euren balorazioak entzutera. Lehenengo karreria irabaztia bereziki izango da, ezta? Bai, jo, ba, aurreko astian ja etxetik nebien eta nahiakin etorri nintzen rekorridoa ikustera eta jo, sekula ibili barik hemengo ingurutan da sorpresa polita eruan hemen. Ta egia esan oso karrera polita, apur bat danetik eukan, terreno azkarra, terreno oso tentia, gorabehera asko eta asko gozatu dut. Zegama bertan dakotzu ja, ez dakit, bueno, etxe inguruan harrapatu dotzu, zuk esan duzu modura, la prestakuntza prozesu hortan ondo etorte zatzun lasterketa hau. Bai, ba, justo horregatik, ez, orain dela 10 bat egun etorri nintzen Azerbaijanetik, Europako txapelketak kokatuta mendiko eskiko disiplinan, eta hori ontxe hasiera puntuan nau, mendixean, egia esan, gaur izan da lehenengo eguna estutu dena eta handiak apur bat arrotza egiz eta dana, baina bai, nik uste oso puntu partida ona izan dela ja estuketan eta planakin hasteko eta begixak Zegama. Aitor Ajuria Gatza Traileko lehenengo edizioko irabazliaz eta etxian gainera, ez ezin jozu gehiago eskatu. Ez, azkenian, gure neban egon hemen eta oso pozik, ba, lehenengo edizioen eta lehen ailegetie, ba, espeziala. Nueva Zelandatik, aiau barri edo horre be dakarren danakin, ez dakit zela bizi izan duzun lasterketia. Hasiera hasieratik aurretik, izan zara eta utzi zatzu horri. Bai, hori da, bai, hasikeratik, ipini naz nien ritmoen eta ba, hortxe, ja ikusi dut bestiek hasieratik geratzen ziela apur bat atzera eta gero ba, hasieran lortu oten margen horregaz jolasten eta ba, metara alik eta fuertien ailegetan. Buruek eta ezautzen duaz, baina bidiek eta exactamente ez, azkenien Otxandixon bizi naz eta han ibiltzen naz aineketan, baina egixe esan, jo, lehenengo edizioen eta daurien karreri eta hemen montau daurien dana benetan, txalotzeko. Ez neukan dudaik, azkenien lagunek di eta badakit, ba, hau organizetako eta gehiago organizetako be kapaza diela, baina egixe esan, txalotzeko egin jaurien lana. Hasieratik Aitor, bueno, bea bakarrik erten da, beste ritmo baten, eta gero nik uste dut ja beste dano nahiko antzea, grupotxo baten junga, batzuk aurrera, beste batzuk atzeago, eta karreran zier regulatzen erten naiz, ba, nekixen, gero azkenengo aldapia eta gogorra zala, eta nahiko ondo erten jaz, bigarren azkenian, baina asko sufriuta. Ba, kostauta sufriru dut dane mundut, baina ondo, pozik. Gogorra lasterketia. Bai, dauko lan tramo batzuk kriston aldapatzarrak dienak, eta baina ondo terrenua gainera zegoen oso ondo, zikua, eta gustora. Pentsatzen dutan mendixan eta jente pila bat egongo zela, ezta? Bai, hori, bai, kriston ambientia zegoen toki danetan jendia, aldapetan be bai, eta ondo. Ez dut egin rekonozimendua lehen hau, baina bueno, oso ondo, bazaen jente asko animetan eta gainera kriston eguraldixa, así que oso ondo disfrutauta. Gaurko holako egunagaz, holako zer rekorridoa, holako antolakuntxeakin ezin ja gehiago eskatu. Mendixa jendez beteta egon da, eta orain plazan ikusten da moduen dana beteta dago, así que dana ederto. Kriston pila jende on da eta gainera poli-polita izan da ze laguntzaiek eta pila lagundu dute. Oso oso polita izan da eta gainera eguraldiak ere lagundu du. Gogorra izan da, ez dakit zelako izan dan lasterketia zuretako. Gogorra gehiago aldapa bera, gero, gora baino gehiago bera, kriston aldapa bera zeuden. Bai, gogorra izan da. Baina eguraldia baita, beroangatik baita. Gozatu duzu baina. Bai, pila bat, pila bat. Hurrengo urten aber berriro apuntatze gean. Bai, ezautzen nauen, ze onduan bizi naz, eta gainera rekorridoa lehen hau eta probau nauen aber zela nondik nora zoien, ez pintxetako, eta kriston girua, oso politxa ibilbidea, oso gustora. Gogorra izan da? Oso gogorra, oso gogorra. Baina jentiakin eta jente mordo bat menditxik eta kriston eguna egin dau, eta super gustora. Jo, bai, egia esan zoragarria. Ibilbidea polita, basoa eta gustatuz gero asko gozatzekoa, gogorra ere bai, batez ere hor hirugarrengo aldapa hor penditza handia zegon hor, baina bueno, asko gozatu dut, sufritu ere bai, bukaerako aldapatxo hau nabaritze zan, baina bueno, antolaketa zoriontzeko moduan ematezun 15. edizioa, ez, dena ondo antolaketa, bidia markatuta, eta asko gozatu dugu bai. Ingurukoen babesa eta ezinbestekoa izaten dalako aldapa gogorretan eta zu ondo inguratuta egon zara, ezta? Bai, batez ere azkenengoan semia jarri zait eta ezin nion jarraitu, esan dit gero aita, lasai, joango naiz zure ritmoan da, bai, berko. Etorri gara itxu-itxuan, osea, ez gara ez inguruan egon, ez, bueno, ez gen zauketan rekorridua, ez gixen ze zetorren. Eta pila gustau xaku. Oso oso polita, egixa da giruak eta egunak eta asko lagundu hauela, baina oso oso rekorrido polita. Pentsatzen dut mendinguruan jente pila bat egongo zala, horrek momentu gogorrenetan be arein babesak indarra emoten dau, ezta? Bai, batez be azkenengo aldapa gogorrenean hor zen nere ezagunak be bai eta asko animatu dauzkue eta horrek asko egiten dau bai. Bai, egia esan oso gustora. Hasieran sustauen gara goizian, ze iritsi ganean izugarrizko haizea zeuan, baina gero korrika oso temperatura eta oso oso politxa. Baso artean eta hola ibilbideko parte handi bat eta oso ondo. Jente asko egongo zala pentsatzen dut, euran babesa be ezinbesteko, ezta? Hor momentu zailenetan indarra emuteko. Bai, jente mordo bat animatzen, ba, superpolitxa esan da, giro aparta, bai. Errepikatzeko moduan, bai. Niretako gogorra, ni ez naz ibiltzen holakotan eta gogorra, baina bueno, ez dut entrenau beste azkenengo 15 egunetan, ibili nazen bueltaka, martitzen nien inauel eloko aldiz, eta esan nauen, bueno, sartzen naz denporan, eta esan nau, venga, lagundu egin uste, lagun batek nirekin, bisok, berak tiratu, eta nik helburu esan 3 ordu baino gutxiago eta 2:35 dinot, osea que pozik, errebentauta, baina pozik, pozik. Honi gaztiok, jode, urten garenien danok batera ni, osea, ni azkena, nire ritmora, baina gauzia heltzi esan, eta joe, gatza lehena izen da parte hartu ginen, bai ala bai. Hunkituta egongo zinela, imajinatu dut. Bai, kristau sorpresa eman dut, eta oso pozik, oso pozik. Zelako izan da lasterketia? Inguru honetan ez dakit ibiliakoa zaen, pentsatzen dut baietz, gozatu duzu? Ba, egia esan da, ez, ezautu dana ezautzen dut, baina 3 egun aurretik honaz estamakutik izurra dute eta lehenengo 2 kilometrotan, buah, bete egin naiz eta gero kosta egin zait soltatzea, eta bueno, azken zeien, bueno, hobeto egin dut, baino ez, sufritu egin dut, gozatu baino gehiago. Balorazio oso ona, Osea, uste dut herrixak oso ondo erantzun dauela, gehien bat, bueno, lantaldiak oso ondo ibili die, lanien, eta uste dut korrikalarixak be, bueno, egualdixakin asko disfrutatu dabila, eta bai, nik uste dut oso balorazio ona, denpori ezin biko berriro, Halako jendetzia, ez korrikalarixa bakarrik, eurok ekarten dauen jente hori dana gatza moduko herri baten ikustia be zeuen dago pozgarrixe izango da, zenbat jente mobilizatu zuen. Bai, azkenien guk, hori, gehien bat, korrikalarixa gare be bai, baina gehien bat herrixagatik ikusten gaben, ba, potentziala zeukala hemen ibiltzen garako korrikan, eta badakigu zelan gatza, eta badakigu potentziala daukala mendialdetik. Badakigu bai gero limitazioa daukala bere gauza batzutan, baina bueno, azkenien zirkuito polit bat sortu dugu, uste dut behintzat, jente danondako injakua, eta uste dut ba, bai, leku politxa korrika egiteko.